Errespetu guztiaz. Gogoeta hau euskal klase politikoari, alderdi politikoei eta komunikabide nagusiei dago zuzenduta. Venezuelako lehendakaritzat buruzagi golpista bat aitortu duzuelako. Juan Guaido, naiz eta inork ez duen bozkatu eta etxe zuriak inposatu. Benetan sinesten duzu estatu batuen hogei milioi dolarreko laguntza humanitarioaren kontua, ez dakizue laguntza hori finantza blokeoaren eraginez Venezuelari izostutako aktiboen balioa baino mila eta bider txikioagoa direla, izostutako aktiboek hogetamar mar milioi dolarreko balioa dute. Juan Guaido golpista sostengatzen jarraituko alduzue, ez dakizue berak proposatu duela Venezuelako zonalderik pobrenetan lan egiten duten hogei mila mediku kooperante kubatarrak kanporatzea eta kubako ekonomia itotzeko kubarako petrolio hornidura mostea, ado zaudete horrekin, benetan uste duzue Venezuelako herriaren eskasia, krisia, migrazioa eta sufrimendua maduroren gestio txarraren ondorio direla, edo arrazoia duela nazio batuetako errelatori independientea den Alfred de Zayasek, Venezuelaren aurkako gerra ekonomikoa eta zigorrak gizateriaren aurkako krimena dela esatean, Venezuela eraso politiko, ekonomiko eta mediatiko erraldoia jasaten ari da. Irakek, Siriak eta Libia gerra horretik jasan zutenarekin pareka daiteke. Errespetu handiarekin. Venezuelaren okupazio militarra errazteko Donald Trumpek jarritako txotxongilloarekin bat egingo duzue? Hori da kontua, estatu batuen gobernuaren konplizeak izan ala ez izan. Horrek, Venezuelako petrolioa, gaza, koltana eta urrea lapurtu nahi ditu besterik ez. Edo bestela, hausartuko zarete esaten nahikoa da, fartza honi amaiera eman behar zaio egin dezagun zerbait elkarrizketaren alde eta Venezuelako herriaren sufrimenduari amaiera emateko. Hausnartu lehen bailen horren inguruan mesedez, ez dagoelako denbora askorik.